Kaixo Iana, ze moduz? Ondo, gustora mezuekin. Bueno, kirolarixa, korrikalarixa zaralako etorri gara gaur zurekin berroa itxera, baina ez dugu jardungo lasterketez, markez eta denborez, jardungo dugu erronkez. Eta ez hain zuzen bekirol erronkez, baizik eta gizartean ditugun erronka potoluez. Zuretako, zein da momentu hontan dakagun erronka potoluena? Bueno, niretzako mugikortasun gaixa izango zen gaur egungo gizartean erronkaik handixena. Herri txiki batekoa zara izatez, Elgetakoa eta oinbe Mutriku bezalako herri baten bizi zara. Herri txikixa izatiak igual badaka eragina, ezta? Zuretzako mugikortasuna izatean erronka potolo bat? Bai, Mutrikuk Elgetak baino boestaldiz biztanle gehiago dakaz, baina bisa jarraitzen da izaten herri txikixa. Eta batzutan igual pentsatzen dugu herri txikixa izan da dana eskurau bezala dakaula, edo eta errezau eta bizkorra baiatzen gala tokixetara, eta ez dakaula garraio bideen hainbesteko preminaik, herrixan bertan nukleuan behintzat zentrau ezkero, baina bai da egisa gero egunerokotasunean fijatzen baldin basa, bihar baino gehiago hartzen dabe edo hartzen du batzutan danok ere kotxia, baina hortaz aparte herri txikixa izatean, komila arteko alde txarretako bat izan daike garraio bideen aldetik, beti be pixkatxo bat ahaztu hau edo behintzat aukerak gutxi edukitzen dugula eta horren aita ez, lanera juteko bada ere zikiera kotxi hartzea itxen dutzunez, baina mugikortasunakin sartzen ga. Euki aldaben beste indargune bat izan alda, oinez be heldu aldala lekuetara. Zela ikusten duzu alde hortatik egoeria, realidadia? Heldu, klaro aldala, heldu, baina realidadia gero da alde batetik izan leike prisaka bizigalako pentsatzen dugula kotxi hartu ezkero bizkorra bai jauko gala edo zein erreka hoetxera edo eta albo alik eta dentatik gertuen aparkau kotxia kotxian juten ga. Hori halko zan ekidin ez, berez ez dakaulako kotxi hartu biharrik hain herri txikixan bizi izan da, baina errealidadian da geixegi hartzen diala kotxiak. Umiak eskolara eramateko, eguraldi txarra dagoela eta komodu hau eitxeko gauzia. Zentzu askotan, nahiz da herri txikixa izan eta indargune bat izan herri txikixen kasuan segitxuan heldulik ezala oinez edo patinetiak inuiak edo bizikletan edo lokesea, gero realidadean nahi baino gehiago erabiltzen da kotxia. Konstiente gara mugikortasun eredu horrek dakarrenaz planetan ingurugiroan? Niretzako ez ga konstiente. Ez ga konstiente eta nik bizeme dauzkat 11 eta 7 urtekoak eta eurak bai dira konstiente nire ustez. Ze eskolan asko lantzen dituzte olako gauzak. Eta mugikortasunakin hainbeste ez badabe, beste zentzu askotan gure planetan lagatzen gabizen urratsa zenbatekoa dan, gure aztarna hori zenbatekoa dan asko lantzen dabe, kutsadura gaitxik, CO2 isurketa gaitxik eta olako gauze gaitxik, eta garraio bideak zerikusi handixa dauka CO2 isurketa hortan, ez? Orduan, eurak oso konstiente dira, baina nik uste dut helduok dakaula ondiokan mentalidadea asko aldatu biharra. Esatera noian bezala, eurak dira, nire kasuan bintzat, umiak dira askotan, egunerokotasunean etxeko gesto txikixetan argixa dala, ez dakiz dela, eurak botatzen duzte nola batxeko bronka bezala, ez, itzali, ez, hori eta bizelako behin da berriz lantzen, orduan, hori garraio bidetara eta mugikortasunera isladatuta berdina pasatzen da, eurak bai diala gu baino konstiente hau, helduak baino konstiente hau, eta azkenian gure umiak alde batera edo bestera juteko be, gurasoekin jun behar baldin badia, azkenean jungo dia gurasoek esaten deben bezala, ez? Eta kotxi hartu behar bada, hartu itxen da, eta presak ebili behar baga, ibili ingo ga. Baina eure gaitxi bazan, nik uste dut eura gu baino konstientia hau diala, orduan, eurengan egon da erantzukizun hori, etorkizun hobia dakaun. Zu baikorra zara, ez da ikusten dutenez? Ni baikorra naiz, nik pertsonalaiki, ez dutelako erabiltzen kotxia apenas. Suerte handia dakat herrixan bertan lan itxen dutela, baina adibidez eguraldi txarra egonezkero, derrepente ikastolara juteza eta aterri dauania baina askoz be kotxe gehiago dare, eta niri sekula eskat buruti pasatzen umiak eskolara eramatia
kotxian eurixa dagolako. Orduan, ejemplo txiki bakoitza hartu ezkero beste gauza askotan hankia sartuko eta gaizkitzen ditut gauzak, baina justo mugikortasunean uste dut, izango da oso pertsona aktibia naizelako eta edozein momentu ona pentsatzen jatelako gorputza mugitzeko. Baina neure burua kontutan hartuta bai naiz baikorra, baina bakarrik neuriakin ez dugu ezer eitzen, ez? Orduan, gizartean talde lan bat izan behar da. Hori galdetu behar notzun, zela eragin geike gizartean urratsak emoten jarraitzeko? Aipatu duzu gaztetxuak kontzientzia puntu hori badakela eta igual hezkuntza da gakoetako bat, ez dakit gehiago okurritzen jatzu zen? Egia esan hezkuntza aldetik lana handia da bizitzen eta ona, asko kalatzen da bilena, asko aiatzen da bilena. Nik uste dut, azkenean gure bizitzan, gure egunerokotasunean guk dauzkagun bete biharretan eta hola benetako eragin edo kaltia igarri gabe guk zaila izango zala pausuak emoten hastia, gehiago lagatzeko kotxia aparkauta eta mohitzea beste ibilgailu baten bitartez edo oinez. Baina, hau da, birziklapena eta beste hainbat gauza bezala, benetan arrisku hor ikusi arte, ez ga konstiente, edo gauza guztia bezala, benetan gaixotasun bat euki arte, ez ga sustatzen, edo benetan ez dakize pasau arte, ez ga sustatzen. Honekin hain urruti ikusten dugu, horren beste erabiltziak kotxiak eta gure planetan eta eukilik edaben eragina urruti ikusten dugu eta orduan ez ga konstiente. Konstientez baldin baga bastante zaila da norbanako bakoitza hastia pausuak emoten. Baina, nik esan biharra dakat, adibidez, lehen esan duten bezala, umiek hainbesteko konstientzia eukitze hori eta gurasoei aurpegira botatzia eskolan ikasi dugu hau eta zuek ez duzue hola neitzen edo lokestea, horrek igual bai inlik edo esku gurasoei rekapazitatzia eta ejemplu emoteko badabe, esatia klik bat eitxia eta esatia, ostras, arrazoia daka, ez? Eta hori ondo egongo zan, azkenean heldu guztiengana aiatzia mezu hori. Baina azkenean da lan bat, instituzionaldetik eta bebai, eitzen da, egisa esan eitzen dia gauzak, baina igual, lehen esan dutena, pasau arte gutako bakoitzai hortxe muturren aurrian horrek dakartzan kalte eraginak, ez ga konstiente izango. Oin azkenengo galdera, oiana, beti eitzen dutena, gizartea eraldatzeko, zentzu hortan, mugikortasun jasangarrirako bide hortan, zubixak eraiki beharko bazen itxu, zen mutur lotuko zen itxuzkezuk? Nik uste dut azkenean bi o hiru mutur diala garrantzitsuenak. Bat aipatu duten hezkuntza aldetik eitzen dabizen lan zoragarria eskoletan. Baina hezkuntzako irakaslegoa eta irakasten saiatzen dian hori aurrera eramateko azkenean instituzioen kolaborazioa bihar da. Baina gero egin behar da benak gizarteko pertsona guztiok ga. Orduan da, gizarteko norbanako bakoitza, hezkuntza eta instituzioak. Oso ondo, Jana, mezu horrekin geratuko gara, eskerrik asko. Zuei.